Aocia.info. Gaur Auzitegi Nazionalean deklaratzen egon behar ginen, ordu hauetan telematikoki Iruñetik atzeratu digute, horrek esan nahi du deklaratuko dugula, jakinen duzue horren berri. Eskerrak eman nahi dizkizuegu guztioi erakutsi diguzuen elkartasunagatik. Urriaren 12an esan genuen eroriko zela eta larunbat honetan ere berriz diogu eroriko dela. Horretarako Antoniotitik 5:30 aterako den manifestazioan parte hartuko dugu eta ez gara isilduko. Aocia.info.